aurrera jarraituko dugu Entol Sarmientoren musikaren doinua kantuarekin. Urrengo taldekideek gainera aurten bigarren urte sartuko dute parte kantarin, beraz badaukate esperientzia pixka bat eta sekulako erritmoa daukate. Entseguetan primeran ibili ziren eta seguru gaur ere guztia borobil borobil irdetzen zaiela. Gainera amaiera ikusgarria daukate, ez dut esango zer egingo duten, baina zuek ikusiko duzue segidan. Txalo bero bat eurendako. Apa, kuadria! Artu lekuak! Venga, txalo, dieruzio! Abesti kainero honekin gainera, ondo ez da. Bai. Aben, etorri aurrera, aurrera. Hemen, aurrera begira. Aurrera begira, oso ondo. Zer moduz pasatu zuen? Ondo. Ondo, bai. Nekatuta, ez, ikusten bai. Zaituzten. Bai. Bueno, ondo, orduan, dantza ondo atera da? Bai. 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 Bueno, ni hor barrutik entzuten nuen super ondo, eh? Osea, que abestia ere bai, ondo. Bai. Asko ikasi duzue, abestia? Bai. Letra saia izan da edo. Noiz ensainatzen zenuten zuek? Ba, patioetan. Ah, patioetan. Zeik astolakoak zaete zuek? Lakoa Bizkarra. Beitu, Lakoa Bizkarrako patioetan ebai ensaiatzen da, ez? Bai. Oso ondo, pues txalo bero bat eraientzat. Eta hurrengo taldearen bilagoaz, bai? Primera, txalo bero bat hori da.